Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongitorriak saio berri batera, gaur urtarriak 27 astelena, bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Bea Seberrekin konektatuko gara, Naizen elkartetik datorrena. Naizen elkarteak aurten 10. urteurrena ospatzen du eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik, Iker Mundinanorekin egongo gara. Iruñeko euskalgintzako kidea dena. Iruñeko euskalgintzak, Iruñean haur eskolak euskaraz izateko eskubidea aldarrikatzen du eta honen inguruan hitz egitera dator gaur. Baina elkarrizketekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1609 urtarrilaren 27an, lehen atxiloketak Zurragarramurdin eta Sorgin eizaren hasiera. Sorginak izatea egotzi zieten 4 emakumeri: Estebania Nabarkorena, Maria Perez Barrenetxea, Juana Telletxea eta Maria Jautretegia. Logroñora eraman eta espetxeratu egin zituzten. Gerora jakin zen ez zituztela torturatu, baina torturari beldurrez bere buruak autoinkulpatu zituzten. Gezur eta fantasiaz beteriko deklarazioak egin zituzten, gerora frogatu zenez. Inkisizioari izua zabaldu zen herrian eta bolada handitzen hasiko zen hurrengo aste eta hilabeteetan. Urte batzuk geroago, 1945ko urtarrilaren 27an, Sobiet Batasuneko armada gorriak Auschwitzeko kontzentrazio esparrua askatu zuen. Nazien erregimenak erabilitako sarraski esparru nagusia izan zen. 1 milioi pasatxo pertsona hil zituzten bertan, asko gas ganberetan. Judutarrak, ijitoak, poloniarrak eta ezkertiarrak. Egun berean, baina 1984ean, Martina Maritorena 78 urteko iruindarra etxetik bota zuten eta Gazteluko plazan kanpaldia abiatu zuten. Familiak eta bizilagunek lagunduta etxeko gauza guztiekin kanpatu zuen bertan. Administrazioei beren baldintza ekonomikoetara egokitzen zen alokairua eskatzeko. Eta bukatzeko 2011ko urtarrilaren 27an, Botswanako auzitegiek boskimanoei beren ura eskuratzeko eskubidea itzuli zieten. Eta herrialdeko gobernua zigortu tratu degradagarria emateagatik. Jatorrizko herri hau 2002an beren arbasoen lurretatik kanporatu zuten indarrez bertan diamanten erauzketa bultzatzeko. Gobernua epaitegietara eraman zuen eta kanporaketa baliogabetzea lortu zuten. Ordutik ordea ura ustiatzeko baimena ukatua zien gobernuak. Ian Kama presidentearentzat boskimanoen bizitza fantasia arkaikoa zen. Ikus dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, alde batetik zapalduon pedagogia edo nola libre hazi ezi bizi liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Ane Ablanedok zapalduon pedagogia edo nola libre hazi ezi bizi liburua idatzi du. Bilduma honetan Aneren artikulu guztiak dira askatasunaren aldeko deia, edota askapenerako aldarri. Eta denek luzatzen dute iraultza txiki edo handienetarako gonbite inplizito edo esplizitoa.
Eneko Bidaginek idatzi du hitzaurrea eta xamarrekin batera egingo du aurkezpena Ablanedok. Arratsaldeko 7:30 Karrikirin. Beste alde batetik Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan eta hau hala ez bazan izeneko ipuin kontaketa euskaraz egingo du Maitane Perezek. Ordu betez Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie txikienei. 4 eta 8 urte bitarteko haurrentzat zuzendua egongo da jarduera. Ostiralean, Aizpa Beltza liburuaren aurkezpena egongo da Katakraken. Josune de Goñi Garziak Aizpa Beltza liburua aurkeztuko du Katakraken arratsaldeko 7etan. Aizpa Beltza barruan daramagun itzalari buruzko hausnarketa poetikoa da. Natura eta mitologiarekin lotutako irudikeria erabiliz, gordintasuna eta lirismoaren bidegurutzean, Josune de Goñik bere lehen poema liburua idatzi du. Igandean, azken Fakirra izeneko antzerkia egongo da Antsoaingo antzokian. Sir Imiri Fakir handia, ezpata, sable, hiltze, kristal eta sujalea bere azkeneko emankizunen aurrean dago. Historiako azken Fakirra izango alda. Edo bere ilobari elkarbanatuko dio bere jakinduria guztia jubilatu aurretik. Bere ilobak miresmen ikaragarria dio Sir Fakir osabari, baina izugarrizko beldurra die hiltze, laban, sua eta mina egin diezaiokeen edozein objekturi. Azken Fakirra arratsaldeko 6etan Antsoaingo antzokian. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, autoeskolek errefuxiatu egin dute tutore ez profesional batek gidatzen irakastea. Neurri hori bide segurtasunerako mehatxu larria izango litzakeela ziurtatu dute. Herrizaingo departamentuak eta trafikoak beste herrialde batzuetan dagoen sistema bat ezartzea ebaluatzen dute. Argazki nagusian, gaztelu bat katapultaren aurretik joan zen inauterietako desfile bizian, atzo Zunbilan. Titularrean Zunbila eta Leitza inauterietan. Hori koloreko berrian Angel Alkalderen argazkia dugu, Taxoareko eskolako zuzendaria dena. Honen ustetan Taxoare berriarekin bikaintasunera iritsiko gara. Goiko berrian, Triodosek erositako akzio bakoitzeko 10 euro eskaintzen dizkie bezeroi 90 euroetan. Ezkerreko berrietan alde batetik, Sánchez Arrien azpian boto bila dabil neurriak onartzeko. Beste alde batetik, Xavier Mas de Xaxas La Vanguardia egunkariko kazetariaren hitzetan, Netanyahuk opari pozoitua egin dio Trumpi. Azkenik, UPN, Barainain proiektu askori eragiten dien paralisitik ateratzeko gai ez dena. Diario de Navarraren titular nagusian Noaingo bidaiariei kopuruak gora egin du. Madrilera eta Kanarietara hegaldiak besterik ez izan arren. 220.000 bidaiarekin itzi zuen 2024a, aurreko urtean baino 11,6 gehiago. Argazki nagusian arrosaz betetako taldea Leitzako kaleetan. Titularrean inauteriak koloreetan. Karroza eta mozorroak Leitzan eta Zunbilan barrena dabiltza lehenengo 2 inauteriak ospatzeko. Eskuineko berrietan, batetik, Herminiak haize bolada gogorrak eta gorabera txikiagoak utzi ditu. Bestetik, Ada García Rodríguez, nafar bat merkataritza itxasketan. Jarraian, Trumpek Gaza garbitzea eta herritarrak beste herrialde batzuetara eramatea iradoki du. Goiko berrietan, batetik, La Traviata baluarten bizi eta hiltzen da. Bestetik, Osasuna, merkatuaren azken txanparen aurrean. Amaitzeko, errugbian, brontzea Angel Bozalentzat Australian. Gararen titular nagusian, Trumpek genozidioari egoak eman dizkio Gaza garbitzea proposatuz. AEBko presidenteak 1,5 milioi gazatar hartzeko eskatu die Egiptori eta Jordaniari, zerrenda garbitzeko. Amanek erantzun dio Palestina palestinarrentzat dela.
Argazki nagusian, je akuse lelopean eta Euskal Herria harrera herria oiukatuz, 2500 pertsona baino gehiagok manifestazioa egin zuten Irundik Hendaiara migrazio politikak salatzeko, eta bihar 36 imigranteri korrikaren ospakizunean muga zeharkatzen laguntzeagatik epaituko dituzten 7 pertsonei elkartasuna adierazteko. Titularrean, 7 akusatuei babesa eman diete migratzaileei laguntzeagatik. Erdiko berrian, Morales, Cabrera, El Salvador eta Guatemalako giza eskubideen defendatzaileen hitzetan, egia jakiteko dugun eskubidea aldarrikatzen dugu. Ezkerreko aldean, alde batetik, Iker Gurrutxagaren kronika dugu. Doinuek zama arindu ostean libre izateko zain. Beste alde batetik, Alberto Pradillaren erreportaia dugu. Kartelak aebetik Mexikorako beste presiobide bat. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, abiadura handiko trenaren lanetan esklabutzazko lan baldintzak salatu dituzte. Abiadura handiko trenaren obretan, 21. mendeko esklabutza sufritzen ari direla zenbat langile salatu dute HT gelditu Nafarroako taldeak. Testigantzak bildu dituzte bereziki Tafallako Monte Planoko tuneletan aritzen diren langileen artean. Eskuineko berrietan, goikoan BDZ taldeak pankarta jarri ditu zintzilik. Epaitegien esana bete dadila eskatu dute. Atzo BDZ ekimenak ekintza egin zuen Nafarroako museoan, pankarta bat zintzilikatu zuen. Aiako epaiak urtebete darama bete gabe, irakur zitekeen. Epaitegiek esandakoa betetzeko garaia dela gogorarazi dute horrela. Behekoan, Itoizek eragindako emozioen bideari eutsi diogu. Juan Carlosek egin duen benetako prozesua jaso dugu. Itoiz udako sesioak filma estreinatu dute zinema aretoetan. Juan Carlos Pérez taldekiedearen hitz eta doinuaz biltzen dituen Larraitz Zuazo Zuri Goikoetxea eta Ainhoa Andrakaren filmak. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain BASB-rekin gauden, Naizen elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon osongi. Aurten Naizen elkarteko 10. urteurrena ospatzen da, ezta? Hala da bai. Eta horrekin sartu baino lehen, kontatu iguzu pixkat zer den Naizen elkartea. Begira, egia esan, Naizen elkartea beste izen batekin jaio zen, Krisaliz Euskal Herria bezala, 2015ean, eta horratik ospatzen dugu aurten 10. urteurrena. Gero pasa ginen 2019ean Naizen izatera, baina, elkarte berdina ginen, izena baino zen aldatu, gure seme-alabei gertatzen zaien bezala askotan, ez? Eta, sortu zen bere garaian, zenbait familia, hain zuzen ere Euskadi eta Nafarroko hainbat familia, 8 familia bildu zirelako, euren etzen zeukaten transexualitate egoera zela eta informaziorik ez zegoelako, eta elkarri babesa emoteko, eta haurtzaroan ere transexualitatea existitzen dela ikusarazteko, ez? Orduan, oraindik ere helburu berdina dauka elkarteak, ez? Gure seme-alaben haur eta gazteen transexualitatea ikusarazi, euren eskubideen alde lan egin eta gure artean, familien artean informazioa partekatu eta babes emozionala emon bai. Orduan, familien behar bat asetzeko sortu zen, ez da? Igual desinformazio horrek sortua? Bai, alde batetik familien behar hori asetzeko eta beste alde batetik ikusten genuen argi eta garbi gure seme-alaben egoera pentsa ezina izatea, pentsa 2015ean oraindik ere ezen entzuten aurren transexualitateari buruz ezebez, ez? Ez ezagutza horrek egiten zuela gure seme-alabek zailtasun handiagoak izatea, gizarte mailan bidea errazteko eta euren eskubideak aldarrikatzeko ere lan horretan pentsa. Gu sortu eta berehala, 2016an, 2015ean sortu genituen protokoloak, sortu genituen
gidak, material didaktikoak, oraindik ez zegoen ezebez. Orduan, dana egiteko zegoen eta garrantzitsua zen bai gizartean errealitate hori ikusgarri egitea. Eta nola izan ziren lehenengo pausu horiek? Begira, hasieran ezjakintasun handia zegoenez, lana gehiago zen esatea hau existitzen da, ez? Eta horretik atera genuen 2017an Markezinetako kanpaina hura, ez? Badira zakila duten neskak eta badira pulba duten mutilak, ez? Komunikabidetara informazioa bidali, lehendabiziko urratxoiek emon araudi mailan, ez? Eskola protokoloa, hau da, dana zegoen egiteko. Baina sentitzen genuen nolabait gizarte mailan bazeuela babesa, ez jakintasuna, baina oso harrera ona, eta autobus laran jatera zigutenean berehala sumatu genuen gizartearen babesa erakundeena, ez? Gaur egun berriz ikusten dugu, realitate hori pentsagarria dela, ez? Edozeinek dakiela existitzen dela, baina sortu da bereziki estatu mailan transexualitate legea atera zela eta hor sortutako eztabaidaren inguruan sortu zela halako korronte bat gezurrak zabaltzen eta horrek eragin handia eduki du ere gizarte mailan, ez? Pertzepzio horretan. Orduan gaur egun gehiago zabaltzen dira gezurrak eta bai somatzen dugula bullyinga ego dela, violentzia simbolikoa ego dela, aurrera pauso handiak eman ditugu, baina atzera ere egiten ari garela zenbait gauzetan. Eta nola egiten duzuelan elkartean, heziketari dagokionez, eskoletan egiten duzu harrera, tailerrak, ez dakit? Alde batetik guk egiten dugu familientzako informazio emon, hau da, familia batek zalantza baldin badauka, etxean hau gertatzen nahi da, ez dakigu zelan jokatuko aldugu, ez dakize, badaukagu informazio emoteko telefonoa, edo pertsonalki, edo beste batzuetan, ez da zalantzan gaudela, baizik eta argi eta garbi izan digu, eta zer egin behar dugu, ez? Ez da modu bat gauzak egiteko, orduan hori ere guk azaltzen dugu, baina ze aukerak dauden, eta zelan jarraitu pausu bat atzetik pertsona hori eta hori dana, hori egiten jarraitzen dugu, baina baita ere ez ezagutza honen aurka egiteko hitzaldirekiak eskaintzen ditugu, zenbait ez dakit adibidez udalek deituta, eta beti sarrera teoriko bat nolabait, eta gero bizipenak partekatuz, eta baita formazioak. Formazio espezifikoak ematen ditugu, edo hezkuntzan, edo osasun arloan, edo gizarte zerbitzuetan, edo kirolean, dena delakoan, ez ezagutza horrek baldintzatzen duelako gure seme alaben testu ingurua, ez? Orduan, formazioak ere ematen ditugu, eta jarraitzen dugu gero lan egiten erakundeekin, eta araudia, eta eskubideen alde lan egiten bermatzeko bizitza kalitate bat daukatela, hau da besteek dituzten eskubide berdinak dituztela, ez? Eta zergatik iruditzen zaizu naizen bezalako elkarteak garrantzitsuak direla? Begira, bere garaian sortu ginenean, ni bertan sartu nintzenean, ordureako 3 urte edo neramatzan bueltaka jakin barik zer gertatzen zen nire semearekin, garai horretan alaba zela uste nuela. Eta orduan argi eduki nuen norbaitekin behar zuela lan hori, eta ezinezkoa zela holan ibili behar izatea, profesionalen bila, eta inork ez jakitea ez edo zer realitate horretaz. Orduan, ni pentsatzen dut beharrezkoa izan zela, ez jakintasuna oso handia zelako, eta familientzat oso gogorra zelako emetikara ibiltzea, ez? Gure asmo eta gure ideia zen, inoiz desagertuko gara, ez da beharrezkoa izango. Eta ikusten ari garena da, alde batetik bai ezagutza zabaldu dela, badakigu errealitate hori posiblea dela, baina beste alde batetik, esan bezala zenbait atzera pauso moten ari diren ez eskubideen alorrean gure inguruan, Estatu Batuetan, Europa mailan eta garrantzitsua dela lanean jarraitzea
aldarrikatzen, ez? Nolabait hor presente egoten gure seme alaben eskubideen alde, atxerapausurik eman ez daitezen. Eta naizen sortu zenean, ze harrera izan zuen jende artean? Begira, garai horretan, Krisalis Euskal Herria bezala sortu ginenean, izan bezala jendeak nolabait ezustearekin, eta ez ezagutza oso zabala zenez, holan ez, sorpresa sartu zuen, baina harrera gona izan da beti, ez? Alde horretatik pentsa ordura arte, nolabait imaginatzen zen transexualitatea helduen kontu bat bezalan, nolabait pertsona horiek haurtzarorik izango ez balute bezala, ez? Dano bezala haurtzaro bat izan dute. Eta orduan hasi zen jendea, klaro, egia da, ez? Nolabait konturatzen. Baina oraindik ere identifikatzen zuten, nolabait pentsatzen zuten erabaki bat zela, ez? Norbaitek erabaki ahal izango balu, seguru elukela erabakiko biderik zailena, ez? Baina, holan ulertzen zen, eta aurrak agertzen diren heinean, ezin dozu erasoa, nolabait ematen zuen ezin zala hain bortitza izan, ez? Gero, autobusa atera ziguten, eta, topatu zuten erasotzeko modua, ez? Gezurren bidez, eta horrela, baina, gu beti sentitu gara babestuta, eta gainera, hainbat sari jaso ditugu, elkarteen aldetik, erakundeen aldetik, babestuta sentitu garela, autobusa atera zigutenean jendea atera zen kalera, gure seme alaben alde, orduan alde horretatik gizartaren babesa sentitu dugula. Gainera, adingabeekin, edo adingabeen eskubideak aldarrikatzen dituzuenez, gaia konplexuagoa da, ez? Claro. Bai, hori da kontua. Haurrak tartean egonda alde batetik, hasieran, nolabait erasoak ezin ziren hain bortitzak izan, ez naiz eta, autobusa atera ziguten. Baina gaur egun topatu dute modua, zan duten gezurrak zabaltzen, hor naiz eta eraso zuzena ez izan, topatu dute modua euren bizitza komplikatzeko, ez? Orduan, hor ere adi egon behar dugu, azken finean haur hauek bizi beharko lute beste guztia bezala, diren bezala izan da eta eskubide guztiekin, adibidez euren dokumentazioan euren izenak agertzeko, eta beste guztia bezala, orduan oso adi egon behar dugu, ez? Izan ere jakin badakigu eta ikerketek ala diote, gero eta lehenago egin transituak, orduan eta buruko ongizatea eta osasuna hobea izango da, eta bizitza kalitatea hobea, ez? Eta gero eta oztopo gehiago jarri, orduan eta eraso gehiago garatu aldituzte. Orduan oso garrantzitsua da haur hauek bizializatea benetan diren bezala, eta hor dakagu froga, ez? Lehengo belaunaldiek ze oztopo izaten zituzten haurtzaroan, eta zenolako mailak dituzten, ez? Depresioan, eta horrelakoetan, eta gaur egun dakagula aurrean lehendabiziko belaunaldia pertsona transexualena txikitatik bizi izan dena benetan den bezala, oztopo gutxiagorekin behintzat, zelan nahi diren euren ikasketak aurrera ateratzen, lagunak egiten, bikoteak, kirola, ez? Nolabait bizitza zentzurik positiboena arruntak izaten, ez? Orduan, hor daukagu esperimentu erreala, ez? Bizitza errealekin, eta badakigu gero eta oztopo gutxiago izan, orduan eta bizitza kalitate hobea eta buruko osasun hobea, ez? Ongizate maila hobea. Eta nola ikusten duzu Euskal Herriko gizartea besteekin konparatuta? Somatzen dugu beste erkidegoetako eta beste zonaldetako familiekin harremana daukagunez, somatzen dugu hemen bereziki ondo gaudela, beste alde batzuekin alderatuta, baina hala ere lehen esan bezala pixkate atzera egiten ere gala, hori ikusten dugu ere matxismoarekin eta xenofobiarekin, badagoela alako erreakzio mugimendu bat, eta oso adi egon behar dugula. Baina orokorrean, sentitzen dugu Euskal gizartea gizarte irekia dela, ez dela
bereziki, ez duela bereziki arazo bezala ikusten aniztasuna, orduan zentzu horretan espero dugu atzera ez egitea, ez? Eta, aipatu dugun bezala 10 urte betetzen dituzue aurten, ezta? Eta, kontatu guzu nola izan dira 10 urte hauek? Hasieran, begira, hain handia zen ez jakintasuna, edozen gauza egiten genuela, ez? Komunikabideetan agertzen ginenean, material didaktikoa sortu dugula, edo ez dakiz ze araudi lortu dugula. Berehala, gehi pilo bat jasotzen genituen elkartean, nolabait, familia bazkideen kopurua gora egiten zuen, gaur egun oreka batean gaude, nolabait jendeak badaki hori existitzen dela, orduan ez da beharrezkoa komunikabide batean ikustea esateko, hau da, udakaguna, ez? Baina, evoluzio hori emon da beste alde batera, ez? Ja izan da, zehatzagoa, eskubide hauek behar ditugu, araudi bat behar dugu, begira, adibide bat, guk egiten dugu lan, Euskal Herrian, baina bi erkidegotan, orduan, leku batzuetan gauza bat lortzen badugu, bestean ere gauza bera lortu nahi dugu, ez? Adibidez, 2016an lortu genuen erkidego mailan Euskadin dokumentazioa aldatu ahal izatea, naiz eta erregistroan oraindik ezin, eta Nafarroan orain ari gara lan horretan, ez? Ea aurten ja lortzen dugun, horrek errasten du asko eguneroko bizitza bereziki txikitzuen artean, oraindik agiririk ez dutela behar, eta askotan ez daukate, baina agertzeko, adibidez hezkuntzan, zerrendetan, ja benetako izenarekin eta lakoak, ez? Nolabait lana aldatzen joan da, alde horretatik ikusgarritasuna, jazta, hemen gaude hau existitzen da, orain da, ez sinestu esan dizuten hori begira, hau da benetan daukaguna, baina jarraitzen dugu lanean, eta oraindik ere iristen dira familiak askotan beldurrarekin, zalantza pilo batekin, sok egoera, negarrez, denetarik, egoeraren arabera, baina baita ere agertzen dira beste batzuk oso lasai, gauzak oso ondo egin dituztenak ordura arte, gero eta txikitsuagoak errezago entzuten dugulako, errezago ulertzen dugulako, eta zentzu horretan bizitza kalitate hobea ere badaukatea horrauek. Eta urteurrena ospatzeko zerbait prestatu duzue, jardueraren? Bai, larun batean iaz 9. urteurrena itzarri aranatzen ospatu genuen, eta aurten Araban tokatzen zen, Amurriora goaz, Amurrion egingo dugu jai bat, ekitaldi bat, bertan, gainera, urtero bezala, naizen sariak banatuko ditugu. Eta aurten naizen sari bat izango da, Pierret Kurrotz eta Mari Mototentzat beti lagundu gaituztelako euren bideo eta materialetan gure etxetako egoera ikusarazten, baina bigarren naizen saria oso garrantzitsua izango da Katxalingune eta Arrotu Nafar zerbitzuetako langileentzat, eurekin hasieratik elkarlanean egon garelako, beti egon direlako informazioa, babesa, euren lanarekin babesten eta laguntzen, eta bide lagun bikainak direlako, naiz eta murrizketak izan, eta hor egon dira, jotake, eta merezi dutelako, ez? Eta horre egongo dira ere aurrentzako ikuskizunak, dantza, abesti, denetarik, eta gero egingo dugu ja familiekin bazkari bat, eta, ospatu gure ondoan egon direnekin. Eta noiz izango da ospakizuna? Larun bata honetan, goizean. Eta nor parte hartu dezake edo sarrera librea da, nola omen moldatu zarete? Antzokia mugatu denez, egin izan duguna izan da, ikuskizunerako familiak eta familia zabalak esan nahi dut, elkarteko familia zabala lagunekin eta abar, eta bazkarirako, izen emoten eta ez dakizer, eta, esan bezala gure ondoan egondakoak orduan, gonbidatu ditugu, beste elkarte batzuetako aktivistak, erakundetako ordezkariak, profesionalak ere gure ondoan egon direnak,
gure lagunak, nolabait, ez? Eta Baskalostean hor Amurrioko frontoian egongo gara, eta hor bai irekia izango dela, egongo dira jolasak, tailerrak, aurrentzako hainbat gauzak, eta bueno, hor bai irekia da, eta nahi duena hor biletek. Eta zer espero duzu egun honetaz? Begira, beti guretzako izaten da, nolabait, arnaz hartzeko eguna edo indarrak hartzeko eguna, hor ikusten ditugulako ere urte osoan zehar gurekin lanean egondakoak, orduan, potentea izaten da, oso polita, aurrakan ikustea, eta, gazteak gero eta nagusiagoak, eta, polita da beti, puntze hori jarraitzeko lanean, eta, indarrak hartzeko. Eta nola ikusten duzu ella bukatzeko naizen etorkizuna? Nire gustatuko litzaidake elkartea beharrezkoa ez izatea, baina, oraindik ere zaurgarritasun egoeran dauden bitartean, gure seme-alabak zaurgarritasun egoeran dauden bitartean, eta oraindik ere badaude, jarraitu beharko dugu sareak egiten, lanean, eta aldarrikatzen, ez? Orduan, etorkizunera begira, espero dut, gero eta gutxiago behar izatea, nolabait kaleko borroka hori, eta gehiago izatea, nolabait informazioa, eta babes emozional hori emotea familiei, ez? Nolabait horrelako egoera baten aurrean aurkitzen direnean, eta ez dakitenean nesebez, laguntza hori emoten, eta aur eta gazteei ere euren artean elkarra ezagutzeko oso garrantzitsua da, askotan pentsatzen dute bakarra naiz, ez? Eta ikustea ez, jende asko dago, horrek ere lasaitu egiten ditu, eta modu positiboagoan bere ganatzen euren aniztasuna, eta pentsatzen dut bidea hortik joan barko zela, eta ezen beste kaleko borroka hori, gezurrak desmontatzen, eta pixkate ala defensiba egon beharrez izatea, ez? Eta naizen bukaera hori oso urrun ikusten duzu? Egunez egun, espero dut ez, baina nolabait gizarteak aurrera egiten duen heinean erreakzioak ere gertatu egiten dira, ez? Baina orain adibidez harremanetan gauden Erresuma Batuetako familiekin edo Estatu Batuetakoekin atzera pausuak oso garrantzitsuak izan dira. Orduan beldurra ere hor dago, eta horre suizidiotaz asko igo da, arreta eskubideak murriztu diren heinean, arreta ere murriztu egin delako, eta bizitza kalitateak bera egin du, orduan arriskua hor dago. Ikusiko dugu zer ekartzen digun etorkizuna, eta zuri eskerrak eman berriz ere gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta zer moduz joaten den ere larun bateko ospakizuna. Mila esker zuei beti horregoteagatik. Agur. Segi bea, agur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, astelena, haizeak indarra galduko duen arren, oraindik traba egingo du eta euri kontuak itzuliko dira. Kantauri isurialdean eguna ipar-mendebaldeko haizearekin eta zaparrada batzuekin hasiko dugu. Baina goizaren amaieran haizeak hego-mendebaldera egingo du eta orduan ostarteak zabaldu eta aterruneak luzatuko dira. Barnealdean, bereziki hegoaldean, haizea hego-mendebaldetik sartuko da, eta hodeitza aldakorra izango da. Hala ere, arratsaldean hodeiak ugaritu eta zaparrada bakan batzuk botako ditu, bereziki arratsaldearen lehen orduetan. Temperatura maksimoak goizaldean neurtuko dira, baina egunak aurrera egin ahala freskatzera egingo du, eta minimoak egunaren amaieran neurtuko ditugu. Asteartean euria egingo du egunaren bigarren partean, batez ere Kantauri isurialdean. Egunaren lehen partean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta euria egiteko probabilitatea txikiagoa izango da. Baina eguerdialdera haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du eta euritara joko du denean. Gainera zenbait tokitan zaparrada mardulak izan daitezke. Elur kota 1000-1200 metro inguruan kokatuko da.
haizeak mendebal ipar-mendebaldera egiten duenean eta arratsaldean ufada oso gogorrak izango dira kostaldetik gertu. Temperaturak behera egingo du eta barnealdean nekez iritsiko da 10 gradura. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Ikerrekin gaude, Iruñeko Euskalgintza taldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Egunon, kaixo ongi. Kontatu iguzu pixkat, zer da Iruñeko Euskalgintza taldea? Iruñeko Euskalgintza taldea, orain dela urte asko sortu zen talde bat, eta izenak berak dioen bezala, Euskalgintzan ibiltzen gara, aldarrikapenak egiten, eta zenbait bidegabekeriak salatzen eta euskararen alde borroka egiten. Iruñeko Euskalgintza osatzen dugu hainbat eragilek, hainbat sindikatuk, ELAK, Esteilasek, LABek, AEK eta IKak, Administrazio Euskaraz taldea, Euskal Herrian Euskarazek, utziko dut bat emat, baina hainbat eragilek osatzen dugu. Eta ibiltzen gara euskararen alde lanean eta bidegabekeriak salatzen eta hola. Eta nolakoa da zuen lan egiteko modua eta ze esparrutan aritzen zarete? Hilabetean bitan edo elkartzen gara, bilerak egite ditugu eta denon artean erabakitzen dugu pixka bat gure lan ildoak zeintzuk izango diren eta zertan zentratuko garen, zertan eragiten saiatuko garen eta eragiten saiatzen gara. Eta batez ere udalarekin aritzen gara, ze Iruñeaz aritzen gara, beraz Iruñeko injustiziez eta orduan Iruñean ematen diren eskubide urraketak salatzen ditugu, eta orduan batez ere udalarekin aritzen gara, udalarekin bildu egiten gara, saiatzen gara mobilizazioak egiten, jendartean eragiten, denetarik egiten saiatzen gara. Eta orain, Iruñeko Euskal eskolekin dagoen problematika horretan zabiltzate, ezta? Eta, zegoeratan daude orain Euskal eskolak? Bai, egia esan orain, urte asko daramagu gai honekin, urte asko duela aspaldiko kontua da. Izan ere aferako bere biziko garrantzia du honek, eta ez dugu uste ematen zaionik duen garrantzia. Guretzat, hezkuntza euskaraz izatea oso garrantzitsua da, gure eskubidea da, euskaldunen eskubidea da, eta uste dugu egun ez dela bermatzen, uste dugu duela urte asko ikastolekin eta bigarren hezkuntzako ikastetxeekin egin zen borroka handia eta lorpen handiak izan ziren, orduan lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzan uste dugu gure eskubideak errespetatzen direla eta aukera dugula Iruñe herriko edozein txokotan euskaraz matrikulatzeko. Eta duela urte asko ikusi genuen hori aurreskoletan ematen ez dela, Laurogeiko hamarkada hasieran hasi zen Iruñean aurreskola publikoak sortu ziren eta zerbitzu publiko hori ematen, eta ordutik hona ez da gure euskaldunon eskubidea errespetatu, ez dago euskaraz matrikulatzeko eskubiderik, aukerarik, eta orduan guretzako hori garrantzitsua da, izan ere hezkuntza euskaraz jaso nahi badugu, aurreskolak hezkuntzarako sarbidea dira, hezkuntzarako lehenbiziko atari handi hori, eta hor sartzen gara hezkuntzan, eta hor ez dugu aukera euskaraz matrikulatzeko, beraz guretzako oso garrantzitsua da, eta Iruñan, esan bezala, laurogeiko hamarkadatik hona, egoerak ez du hobera egin, segitzen dugu berdin-berdin, beraz guk segitzen dugu aldarrikapen hori egiten, eta borroka hortan gaur egun aurreskola bakarra da, Iruñeko udalak 12 aurreskola publiko ditu, eta bakarren eskaintzen da murgiltze eredua, eta beraz guk hori erabat aldatzea eskatzen dugu, eta hortan gabiltza. Eta zein haurtzotan kokatzen da aurreskola hau?
Pues egun txantrean dago, murgiltze ereduan daukagun eskola bakarra, eta guk esan bezala, auzo guztietan eskatzen dugu, aldarrikatzen dugu, exigitzen dugu. Aurre eskola murgiltze eredua, euskarazko murgiltze ereduan izan daitezen aurre eskolak. Eta zer da aipatzen ari zaren murgiltze eredu hori? Murgiltze ereduan, ez guk aditu guztiek eta azterketa askok argi erakutsi dute hizkuntza gutxitu bat dagoen eremuan, munduan leku askotan dauzkagu hizkuntza gutxituak, euskara hizkuntza gutxitu bat da, eta hizkuntza gutxitu bat dagoen eremuetan ezinbestekoa da murgiltze eredua. Murgiltze ereduak hizkuntza batean irakasteaz gain, esaten duen, adierazten duen bezala, hizkuntza horretan murgiltze bat eskaintzen du. Hau da, ikastetxeko langile guztiek egiten dute euskaraz, murgiltze ereduan, esan bezala, artezainek euskaraz egin beharko lukete, jantokian euskaraz egingo liekete, orduan, hori da pixkat murgiltze eredua, soilik klasean irakasle batek euskaraz egitea, ordu batean baizik, eta ikastetxe osoa eta ikastetxearen komunikazioa familiekin eta horretan guztian euskaldun eskubidea bermatzea eta aurrak benetan euskaran murgiltzea, eta hori esan bezala hizkuntza gutxitu bat dagoen eremuetan ezinbestekoa da hizkuntza ikas dezaten. Aipatu zu lehen urteak aurrera joan ahala, egoerak ez duela hobera egin. Zergatik uste duzu hau gertatu dela edo zein dira identifikatu dituzuen faktoreak? Aldaketak eman dira, Aldaketak eman dira. Garai batean bi ziren murgiltze ereduan genituen eskolak, 2006an, okerrez banaiz, Joseba Siron alkate zegoela Iruñeko udalean H. Bilduk eta gobernuan zeuden beste alderdi batzuekin elkarlanean 4 aurreskola murgiltze ereduan ezarri zituzten, hautsak arrotu zituen honek, euskararen kontra dagoen jende asko atera zen kalera, tamalez hori da Nafarroan dugun egoera, jende asko euskararen kontra dago, eta argi adierazten dute, orduan oztopoak jartzen saiatzen dira beti, eta orduan alkatetzara UPN esartu zen berriro ere, eta orduan Asironek eta H. Bilduk gobernuak, udal gobernuak emandako aldaketa horiek atzera bota zituzten, eta lehengoa baina okerragoa zen egoera batera eraman gintuzten. Lehen haiekin 2 genituen, H. Bildurekin 4 izatera pasa ginen, eta gero 1 izatera pasatzen berriro ere. Eta egun gertatzen dena da, udal gobernua sustengatzen duten hainbat partido, ez dutela euskaren aldeko jarrera argirik erakusten, eta trabak besterik ez dute dela jartzen. Eta hortan gabiltza, egoera hau baldin bada Iruñan da, jende asko euskarari trabak jarri nahi dizkiolako, argi eta garbi. Eta orain berriz ere H. Bildu dagoela, nola uste duzu eragingo diola honek? Ikusiko dugu, H. Bildurekin elkartu izan gara, H. Bildu oposizio, H. Bildu eta gobernuan H. Bildu, baina ezin du ahaztu, H. Bildu kontigo zurekin, PSN, beste hainbat alderdi dauzkagula, gero bai, eta orduan ez dago bakar baten esku, baizik eta zerat denen artean erabaki beharrekoa dela. Hau guztiak oposizioan zeudela, haiekin elkarlanean ari ginen, gai honen inguruan, eta asmo ona adierazi ziguten. Gobernu aldaketa eman zenean, berriro ere hasieratik asmo onak adierazi dituzte, eta hau aldatzeko asmoa adierazi dute, baina oraingoz hitzak besterik ez dira, eta guk ekintzak ikusi nahi ditugu, emaitzak ikusi nahi ditugu, eta jakina aldaketak ematen ez diren bitartean guk hau aldarrikatzen jarraituko dugu, beti esan dugu moduan, udalean
dagoela, igual dugu aldarrikapenak argi ditugu, eta, bueno, pentsatzen dugu udal gobernuak aldaketak egin dituela eta haien agendan dagoela, eta pentsatu nahi dugu datorren urterako, ikasturterako, izan ere orain otsailean matrikulazio kanpaina irekiko da, ikasturte honetarako ez da ja listo. Ez dago modurik ez aldatzeko, baina pentsatu nahi dugu datorren ikasturterako aldaketak emanen direla, eta egoera justuago batera hurbilduko garela pixkanaka. Baina, bueno, oraingoz usteak beste baino ez dira, Eta orain, egoera praktikoa zein da? Osea, familia bat bere seme-alabak matrikulatu nahi baldin baditu aurreskola batean, zein da egoera zaila da? orain, bueno, aurreskoletan orain emango da matrikulazioa eta matrikulazio garaian gurasoek, bueno, izen ematen dute, gauza murgiltze ereduan matrikulatu nahi duten gurasoek, pues alde batetik bakarra dagoenez, zortea izan baruzu, arzaitzaten, ze plaza mugatuak dira, jakina, beraz alde batetik zortea garuzu arzaitzaten, eta hartuz gero, pues, txantrean bizi direnek hurbil izan dute, baina badakigu familia askok txantreko izartegi matrikulatu izan dutela, eta Iruña zeharkatu behar dutela, izango ez, horrek suposatzen duen guztiarekin, denbora, kotxea, dirua, hori guztia ezagutze ditugu. Gurasoak badakigu nola ibiltzen garen gizarte honetan, korrika eta presaka, beti alde batetik bestera iristen, eta horri gehitu behar badiogu goizean euskaraz matrikulatu izateko Iruña zeharkatu behar izate hori, pues pentsa zer eragiten duen orduan. Guk uste dugu, datorren urterako gustatuko litzaiguke, auzo guztietan ematen ez bada ere, 12 aurreskoletik batzuk izatea, eta Iruñan geografikoki banatzea, Iruñeko edozein auzotatik hurbil eukitzeko, euskaraz matrikulatzeko aukera. Eta zergatik uste duzu ematen dela euskararekiko diskriminazio hau? Bueno, hori ja galdera potoloagoa da. Eta ez dakit, nik erantzun behar duan ikustut ematen dela, eta bakoitzak ikusi beharko du, zein den arrazoia, baina argi dago, hemen Euskal Herrian eta Nafarroan bereziki euskarafobia handia dago, ikusi dugu 11 kasu, 11 adibide dauzkagu denok buruan, euskaren kontra judizialki aritzen dira, legeak egiten, sortzen, trabak, oztopoak jartzen, entzu ditugu aldarrikapenak askotan ez dutela euskara ikasi nahi, ez dutela hizkuntza jakin nahi, ez dakit zergatik ematen den eta ez gara hortan sartuko ematen da eta tamalez hola da eta espero dugu hau aldatzea pixkanaka. Eta nola aurre ikusten dituzue hurrengo hilabeteak? Orain nahizun ere, lehen aipatu bezala, matrikulazio garaia iritsiko da, eta uste dut datorren ikasturterako pixka batzen orantzkoan joko dugun aurre ikusiko dugula, eta horren arabera ikusiko dugu zer egin daiteken, udal gobernuarekin bilduko gara, eta ikusiko dugu gai honekin, gai zehatz honekin, aurreskolen gaiarekin nola jokatuko dugun. Iruñeko euskalgintzatik gai honekin segituko dugu, aldarrikapen honekin gure helburuak lortu arte, baina beste gai asko dauzkagu, eta Euskaldunon eskubideak urratzen diren bitartean, hemen egonen gara, gai bat edo bestea salatzen, eta hontan. Uste dugu gai zehatz honekin, aurreskolen gaiarekin askotan aipatu izan dela, eta aurreko astean Asironek berak elkarrezketa batean aipatu zuen, eta ez dakit kontzienteki edo hori duten buruan, baina askotan aipatzen entzuten dugu eta uste dugu hankasartze handia dela eta hori saiestu beharko genukela, askotan aipatzen dute
eskaria eta eskaintza parekatzen saiatuko direla eta eskariaren arabera eskainiko dutela auzoetan eta seguntze auzotan eta guk argi utzi nahi diogu udal gobernuari eta argi utzi nahi diogu jendarteari hori ez dugula inondik inora onartzen. Euskaldunon eskubideak ez dira kopurutan zenbatzen, ez da eskubideak bermatuko auzo batean dagoen jendearen arabera, edo euskaldunen arabera gaitzik eta auzo eta auzo guztietan aldarrikatzen dugu euskaraz ikasteko aukera eta eskubidea, nahiz eta auzo horietan euskaldun gutxi izan. Igual digu eskaria zein den, eskaintza Iruñeko auzo guztietara zabaldu behar dela uste dugu. Bueno, Iker, argi daude zuen eskakizunak, ea hurrengo hilabeteetan betetzen diren, eta zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Bai, eskerrik asko zuei aukera hau emateagatik eta ikusiko dugu horrerantzean. Hori da. Ondo segi, Iker. Bale, mi esker, zango bai. Eio. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mi esker zuen arretagatik. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.